Hirurogeiko hamarkadan enbata sortu zen. Sortu zen Jakia Beberri, dantzari famatu bat eta kantari famatu bat Biarritzekoa, eskora ezakiena, eta Simunagan pelotari famatu bat ere kostaldekoa. Biak ezagunak ziren folklore, kirola eta holako gauzetan. Eta montatu zuten partido hori federalista europeo gogoarekin. Gero, 1973an sartu ziren hauteskundetan Labegorri medikoa presentatuz. Labegorri horrek egin ditu kantu abertzale batzuk, Gugira Euskadiko Gazteri Berria eta holako, baina ez du politikoki bate defenditu eskualdungoa, baina kulturalki utzi du altxor bat. Gero, garai hartan, Baionan, bizi ziren edo etorri ziren etako errefuxiatu handana bat eta enbatako gazteak haiekin ibiltzen ziren etaz biziki hurbiltzen ditzen ginuen, laguntzen ginituen ahal ginuelaik eta hau eta ni hola erori nintzen kartzelan 1976an presentatu ninduten hauteskundetan. Eta hori eskandaloa bat izan zela, zen eta emazte bat, presondegian izan zena, zea jalgea eta hau, baina aprobetxatu ginuen hori informazionean hitz egiteko, hori eta gure informazioaren ardatz nausia zen Euskadi, ordean erraiten ginuen, Euskadi, région naturelle dans l'Europe, région naturale de Europa. Eta hori esplikatzen ginuen, 3 astez, erri, gero ez ginuen biziki botzik aurkitu, eta hortan etortzen da 78. 78an bada Frantzia guzian debate ideologiko bat lehenagotik ere hasia zena, eta enbata puskatzen dira, zartatzen da, 3 partetan, erran nahi ginuen, enbatan poderea zutenek ez zirela iraultzaleak eta gu nahi ginuela eskualdun bezala iraultzalea izan. Baina orduan movimentua hortan izan zen haustura bat, baina aldizkaria segitzen zuen. Eta aldizkaria segitu du 74 Artio, hor izan du beste haustura bat, debekatze bat, Paskoa barneko ministroa zelarik, eta gero hasira berriz laster. Baina movimendua enbata izenarekin ez da berriz sortu.